erabili, bizi, erabizi Gasteizen. Erabizitzea da sentitu, pentsatu eta batez ere egitea. Urbanoko gidariari egun on esatea, edo tabernariari kafesne bat mesedez. Erabizitzea da elkartzea, batzea eta batera ekitea, mintzalagun izatea, geurekin mendira joatea, edo uneekin igandetan jai egitea. Erabizitzea da alea irakurtzea, Oian Ederreko hitzaldietan parte hartzea, edo Zeledonen abestia euskaraz kantatzea. Hauek eta beste asko dira Gasteizen erabizitzeak. 365 egunetan euskaltzale, eragile eta euskaldun izatea da erabizitzea.